Jarraian, erakutsiko dugu jasotzen ditugun erregina horiek sartzeko nukleoak nola prestatu behar ditugun. 3 modu desberdinetara prestatuko ditugu nukleo hauek. Bata izango da erregin sarea erabiliz eta altza huts bat erabiliz erregina bilatu gabe prestatuko dugun mota. Bestea izango da erregina bilatuta 3 kolonia desberdinekin nukleo bat egitea. Eta 3. mota izango litzateke erregin zahar bat kendu eta harren ordez erregin berria sartzea. Nukleoak egiteko erregina bilatu gabe orain erakutsiko dugu. Ke pixka bat bota, behar dugu altza huts bat eta lauki hutsak eta erregin sare bat. Nukleoa egin nahi dugun erlauntzan, kea bota. Nahiko indartsu egon behar du, kapaza izan dedin altzara joateko eta ondo berotzeko goiko eta beheko aldea. Erregina bilatuko ez dugunez, astindu dena behan, eztia gora. Orain bilatuko dugu ume lauki bat. Hemen ume irekia dago. Eta berdin. Erlea astindu, erregina ez hartzeko, eta ume irekia gora eztiaren ondora. Eta orain, beste lauki bat ume itxiarekin. Hauxe, egokia. Astinduko dugu. Ume irekiaren ondora gora. Eta goiko zatia bukatuta daukagu. Behean antolatu dezakegu ume guztia elkarren ondoan jarri erdialdera. Osatuko dut lamine egin. Erregin sarea jarriko dugu. Eta bat ere erleri gabe, umea azpiko gorputzaren gainean jarri, eskubidorearen bereizgailuaren gainean. Orain, erlea konturatuko da hemen goian umea dagola, bereizgailutik gora igoko da, ume hori zaintzera eta arreta hartzera. Egun batzuetara, etorriko gara, bueltatuko gara, 3-4 egun pasata gero, eta goiko zatitik lehen sartutako 3 laukiak aterako ditugu erleta guzti. Eta nukleo bat osatuko dugu. Horrela, badakigu ziur, erregina ez dagoela goiko lauki horietan eta nukleoa lasai-lasai egin ahal izango dugu. Nukleo hau prest dago erregina berri bat hartzeko. Hiru kolonia desberdinetako erleak erabiliko ditugu. Honek emaitza oso ona ematen du, familia desberdinak nahasten direlako eta erregin berriaren onarpena hobea delako. Hauek dira erabiliko ditugun erleak, hemendik erlea eta ume ireki hartuko dugu. Erregina hor dagoen begiratuko dugu, arrautzak, larbak, itxia ere badago. Hemendik eztia hartuko dut. Eta polena, begiratu erregina ez egotea. Eta hemendik ume itxi hartuko dut.
Aurreko laukiek erle gutxi xamar zeukaten eta lauki honetatik sartuko dut erle gehiago. Orain nukleoa laminaekin osatuko dugu. Nukleoa osatuta dagoenean janari pixka bat jartzen diogu, itxi, eta erlategitikan urrutiratzen dugu dekoratzaileak, langileak ez galtzeko. Nukleoak egin eta 3-4-5 egunetara bueltatu gaitezke gure erreginarekin eta sartu dezakegu. Horretarako lehendabizi erreginkabiak kendu behar ditugu. Hemen dago bat. Hemen beste batzuk. Denak kenduko ditugu. Erregina bi guztiak kendu ditugula, gure erregina hartu eta sartu dezakegu. 2 lauki umeren artean, zintzilikatu, itxi nukleoa eta elikatu egingo dugu. Erregina sartu ondoren, berarekin batera banatzen dugun identifikazio zenbakia itxatxiko diogu nukleoari. Beti elkartuta egon behar dute zenbaki hau eta erregina. Erregina beste kaja batetara pasako bagenu, zenbaki hori kajarri erantzi beharko genioke. Identifikazioa ez galtzeko. Hau egin eta gero, aste betean lasai utziko dugu. Aste bat pasa ondoren, bueltatu gaitezke eta begiratu dezakegu erregina behar bezala erruten ari dela. Beste modu bat erbeleen erregina bat baliatzeko, erregin zahar bat kentzea da eta harren ordez erregin berria sartzea. Horretarako erregin zaharra topatuko dugu lehendabizi, hil egingo dugu eta harren lekuan bere kajatxoan sartuko dugu erregin berria. Berriz ere, identifikazio zenbakia jarriko dugu erlauntzari eta aste betean utzi egingo dugu erregin hori askatu, erruten hasi eta lanean hasi arte.